Ezetasunari lurrik utzi gabe, gure azalek bat egin dute. Ezetasunari Literaturak, luzea edo laburra izan, eginkizun estetikoa, didaktikoa eta ludikoa du beste batzuen artean, eta irakurlea harrapatzeko beharra ere bai. Narrazioaren jarioa jarraitzeko, zain dituen trampa eta engainuetan erortzeko, baita bere lorratz eta pindarrak deskubritzeko ere. Hori guztia aurkituko du irakurleak Iban Zalduaren Ipuina engainua da narrazio liburuan. Iban, ipuina engainua da? 16 ipuin bildu dituzu liburuan. Bai, hoxe da, azkeneko urte hauetako guzta. Ohikoa baino luzetsuagoak dira. Bai, hain zuzen ere hori, idatzitako guztien artetik pixka joan naiz bartertzen laburrenak zirenak, direla gehiago nik izaten nuen hildoa. Eta bueno, pixka bat niretzako beharriagoa den hori hildo luzeago horri eutsi diot pixka bat hori, homogeneotasuna emateko liburuari, ez. Ipuinak idazten Iban, eskarmentu handia daukazu. Irakurle moduan, bazara, ipuin zaleia? Bai, nik uste tortik datorki dela, ez? Beti da nik izan naiz ipuin irakurle handia, ez? Agian entrenamendu daukadalako eta nire lehenengo zaletasuna hori zintzak bizioa eta terroria eta horrorezko, fantasiazko, eta literatura zen, eta garai hartan hori konsumitzen genuen ez hainbeste novelan, baizik eta ipuin bildumetan, eta ez liburuetan ere baizik, eta kasu askotan egile ezberdinek egindako liburuak, ez? Orduan, bai, daukat eta jarraitzen dut, ez? Osea, beti novelak irakurtzen dut, saiakera noski eta zientzia eta alako gauzak, baina leial naiz irakurle bezala ipuinaren generoari. Horri buruz luze hitz egingo dugu, gainera liburuaren tituluak bide emango digu horretarako, baina zer behar du ipuin batek irakurle harrapatzeko? Bueno, nik uste behar ditula 3 ingrediente nagusi, ez? Alde batetik zirkularitatea behar du, hau da, ez bukaerak sorpresibo izatea importantea da, baina ezin duzu abisurik gabe egin hori. Gero bestetik behar du ekonomia, hau da, soberasko hitzik ez, zuzen joan behar den zerbait da, eta alde horretatik hasieratik harrapatzeko moduko amuren bat bota behar diozu irakurleari, eta ero densidadea behar du. Hau da, ipuin bakoitza novela bada, eta orduan novela bat, baina soberakin gabe, Michelin gabe, ez, Arzaiusek esango luken bezala. Zeure hirira etorri gara, gustoragu, Iban, historia irakaslea, historiaz betetako leku baten, nora joango gara, zuretzat leku berezia da guztia? Bai, bueno, aukeratu dut antzinako seminarioa zen, bueno, gaur egun etxe bizitzak dira. Eta leku bat niri, bueno, leku kasik pribatua da izan ere, eta ez da asko erakusten, eta alde batetik horregatik. Eta ero bestetik badaukalako alako xarma, esango nuke ernazentista, kasik italiar bat. Eta ero da leku bat niri ere, hori ez, gaztaroko gogorapenak, ligeak eta eramaten genituen unibertsitate garaian. Eta ero badulako beste zerbait, eta da, momentu honetan bertan daude ere udal musika eskola eta gure ambulatorioa, Osakidetzakoa, ez, gure jaularitzak hainbeste maltratatzen duen ez alor hori, eta orduan bada ere gure auzoan publikotasunaren nolabaiteko ez ikurra. Atetik sarrailaren soinua heldu zaionean, Mikelek duda egin du Luziak bazkaltzera etortzeko azenik komentatu dion ala ez. Apustu egingo luke ezetz. Iban, ipuina engainua da. Titulutik ja pistak emango dizkiogu irakurleari. Bai, lehenik eta behin engainura ez joateko irakurlea ja esaten diogu ipuin liburu badela, ez? Zerbak izu jendea maniatikoa da, eta batzuk bakarrik novelak irakurtze dituzte, eta, bueno, pentsatu honekin ja badakite zertara ez joan, ez?
Eta ero bestetik bai, ez, nik uste dut hor gezurrak, engainuak, ez, bueno, ez dakit ze puntutaraino den ari bat, ze ipuinak bakoitza, en fin, ez bere txekua da nola baita esateko, baina, bueno, bai, pertsonaiak edo beste pertsonaiak engainatzen dituzte, edo askotan ere norbere burua engainatzen du, ez, dute, ez, ipuinetan, ez. Orduan, bueno, bai, nik uste dut, bai, abixatuta dago ja dena. Halere, Iban irakurle moduen, hasieran titulo irakurri, ipuinen gainua da, ipuinak irakurtzen hasten zaio irakurle moduen, baina liburua amaitzean hartzen duzun sentsazioa titulo irakurrita ezberdina da. Emate dituzu pistak liburuan zehar be bai, bueno, ikusteko nondik nora joan zara joku horretan. Bueno, azken finean nik uste literatura bai, erabiltzen du, literaturak erabiltzen du fikzioa, erabiltzen du gezurra, baina erabiltzen du gezurra egira iristeko, ez? Eta egia batetik abiatzen da, ez gehienetan, ez? Hau da, ezagutzen dugun mundu horretatik, ez? Orduan, bai, ez dudarik gabe, ez? Hor badago kontraesan bat, nolabait edo oximoron bat, inkluso niri interesatu egiten zaidana, ez? Eta baina, bueno, nik oso argi daukat, egia lortzen ez duen literatura, ez da literatura ona. 16 ipuin, esan dugu, luzera aldetik eta, bueno, ibili zarela, bestelako intentsitate batzuk lortzen eta, idazle moduen, zeuk aipatutakoa dabe bai, ematen dizula, ez dakit, etapa bat berri baten, hasiera edo izan daitekela hau, komeni be bai, testu inguruan jartzea ipuin bakoitza, nondik datorren eta liburua nola osatu duzun. Bai, a ber, bueno, nik ipuinak idazte ditut bakoitza novela bat izango baliz bezala, ez, orduan independienteak dira, ez, eta alde horretatik liburu hau da bilduma bat, ez, egiten duzuna da bilduma bat, eta gero saiatzen zerela, nolabait hori konpaktatzen eta zeari ze lotura dauzkaten bilatzen, ez, liburu bezala osatzeko, ez. Eta alde horretatik iruditu zitzaidan nire azkeneko 4-5 urtetako produkzio osotik, non idatzi ditut mota ezberdinetako ipuinak, hor bazegoela gaiendu egiten zela joera bat zela hori, pixka gehiago luzatzeko, historia gehiago kontatu nahi nituelako edo gai gehiago sartu nahi nituelako ipuin bakoitzean. Eta orduan, liburua osatzeko, ez, montatzeko orduan, bai, alde batera utzi ditut, deskartatu ditut laburragoa direnak, eta dela pixka bat orain arte, ez, azken aurreko urteetan batez ere eraman dudan hildoa, eta konzentratu ez luzeago diren horietan, ez. Eta ero etapa berri bat, bueno, hori dira bakizu, ez, liburuaren propaganda egiten dezunean, interesgarri zarela iruditzeko, esate dituzun gauza horietako batzuk, ez. Baina iruditzen zitzaidan, ipuin batzuen luzeragatik, bai, horrengo pauso nolabait naturala, kasi novela izango litzatekeela, baina ez dakit emango dudan, ez dakit emango dudan, bestaldere nahiko sinismen sendoa daukadalako horretan, ez, novela gileonak ez direla izaten ipuin gileonak, eta viceversa. Gomendatu nahi dudan liburua komiki bat da, Anker izenekoa, eta 3 egile ondutakoa da. Gregorio Muro, Arrietek gidoia egindakoa, gero Alex Macho marraztutakoa eta koloreztatua Garlukek egindakoa. Historioa kokatzen da Siberiako tundran, ez, baso zabal horietako batean. Errusia eta Txinako industriak basoa ustiatzen ari direla, halako batean Siberiako tigre bat zaurituko dute eta hor piztuko da akzioa, ze tigre zauritutako batek, bakizue, oso lehen basatia, are basatiago bihurtzen da, eta hor hasiko da bere destrukzioak egiten. Eta gomendatu nahi dut, izan ere oso kritika latza egiten baitu komikiak, ingurumenari egiten zaizkion basakeriak salatzen bai ditu, eta aldi berean oso tensio handiko thrillerra da, eta hasieratik harrapatzen zaituna. Baita ere, marrazkiak eta koloreak eta ikusgarriak dira eta oso formatu bikainean argitaratua. Horregatik guztiagatik, gomendatu nahi dizuet, Anker, Gregorio Murorena.
Iban horri buruzko gogoeta egongo da, baina egia da bai, inflexio puntuak danoak izaten ditugula, gure zereginetan, eta esten duzu bai, 25 urte euskaraz idazten, gazteleraz idazten zenuen lehen, eta, idazle moduen bai, helduleku barriak, edo, egongo dalako hor nahi bat, irrika bat, konfort gune hori, apurtxo bet mugitzeko. Bai, esate dizut, ni oso eroso mugitzen ez 3-5 orrialdetako ipuinetan, ez? Eta hemen, pixka bat alde horretatik saiatu naiz hori, ez? Ez hainbeste oinarritzen, naiz eta horrek ere badokan garrantzia, ez? Bukaera txinpartatxu, ez? Sorpresasko horietan, gehiago densidadera joan, ez? Eta horrek badu zerikusia seguru asko azkeneko urtetako irakurketekin, Alice Munro bezalako jendearena, Jujun Palahiri bezalako jendearena, beste erabateko prosa darabilena eta ez horren zentratua, hori ez fantastikoan, baizik eta realismoak ematen duen patxada horretan, ez? Hor badago, alde batetik alegin bat, ez? Horreta iristiko, baina ez dizuet, denetik egin dut, baina liburunetarako aukeratu egin dut gehiago hildo horretan kokatzen zana. Eta inflexio puntua neurri batean ere esaten nuen iruditzen zaidalako. Nik beti, eta gaina euskerarekin, ondo esan dezu, nik gaztelean idazten hasi nintzen, gero egin nuen saltoa euskerara, eta euskeran egon naiz bilatzen nire estiloa. Eta garai batean, eta jende batek ere esate zidan, eta sinistu egiten nion horri batean, eta gutxiesten nuen ere burua, horrela, estilorik gabeko idazle bat nintzela, baina iruditzen zait, iritsi naizela nolabaiteko estilo, hau da, ipuina irakurri eta, hau Iban Zalduarena dela esatean ikuste dut badela momentu honetan posible. Eta purtsu bet, aria be hori izan daiteke liburuan, esaten gabiltzelako ipuinen arteko aria, ez da derrigorra bez? Ez, baina enpeño bat dago horretarako, eta hori, enpeño hori dator novelak daukan imperialismo horretatik, ez? Nolabait, eta agian Euskal Herrian hori ez dago hainbeste nabaritzen, ipuin liburuak nahiko argitaletxe guztiek maiztasun minimo batez ateratzen dituzte, eta abantaila hori daukagu, ez? Hori Ide Rodríguezek eta neurri batean Ramon Saizar Vitoriak ere esate zuten, ez? Literatura txiki bat izateak, bebesten gaitu, ez? Lehia horretatik eta merkatuak inposatzen dituen estultasun horietatik, ez? Eta beraz, joaten zeanean Euskal Editore baten gana ipuin liburu batekin, ez dizu ez esaten nolan hasieratik, ez? Espainiar merkatua ezagutzen dudan neurrian ohikoagoa dena bertan, ez? Ipuin liburuak ez diren saltzen. Eta hor, adibidez, Espainian baina baritzen dut enpeño handiagoa, ipuin liburu bat atera bara baldin dugu, izan dadila novelatik alik eta gertuen, hau da, izan dezala batasun bat, ez? Ez, nik hori, lehen aipatu dut, hau da, niretzako ipuin liburuak izan dituzte askotarikoak, ez? Eta hori da niretzako ipuin liburu baten ezaugarri nagusi bat, ez? Baina azkenean, egia da, ez? Metatzen dituzunean ipuinak eta hasten ziren tetrisa egiten ipuinekin, ez? Liburuan nola sartu, bai saiatzen zera azkenean, nola baiteko homogeneotasun minimo bat ematen. 16 ipuin esan dugu, eta bihurguneak izango dituztenak, lehen apurtxu bete zirkulo horri buruz hitz egin dugu, eta galdetu nahi dizute zirkulo horri buruz, amaierek duten garrantzia, Iban, non hasten da ipuin bat? Amaiera daukazunien, hasiera daukazunien, historioa daukazunien? Nik uste txinparta bat dagoela beti, ez? Eta txinparta hori etor daiteke dozein lekutik, izan daiteke zure bizitzan gertaera bat, izan daiteke, hor ja txutxumutxuen munduan sartzen garenean kontatu indizuten zerbait, izan daiteke hori, ez? Irakurri duzun, edo artelan batean ikusi duzun zerbait eta zerbait iradoki dizuna. Nik uste, iturriak denonak direla nahiko antzekoak alde horretatik, ez? Eta orduan, kontua da txinparta hori noiz bihurtu egiten den literatur gai, eta niretzako ipuinigintzan ari garelarik da, eta horretan oso klasikoa naiz, oso Edgar Allan Poeren prezeptibaren jarraitzailea naiz, eduki behar duzu bukaera bat. Bukaerak ematen dio zentzua
guztiari. Bestela ez daukazu ipuinik, ez? Nobelagile bat nik uste bai dela, azken finean novela bete lan bat denez, ez? Hor abiatu daitezketa, nik entzuten ditudanean nobelagileak adien lan metodoari buruz hitz egiten, harritu egitena, batzutan ez dakitelako norantz doa zen, baina hori posible da, bete lana importantea den testuinguru batean, baina ekonomia horren importantea den batean, eduki behar duzu argi zein den helburua, eta bukaera sorpresiboa izan ala ez, eta, Alice Munroren ipuinetan esate badaketako agian bukaera sorpresiborik ez dago, eta baina bukaerak oso landota daude ere, bai, hain zuzen ere ez emateko sorpresa bat ematen ari zarela, Orduan, bai, ni bukaerarik gabe ez naiz hasten, eta naiz eta bukaera izan askotan zirriborroan geratzen dira ideia horiek, naiz eta bukaera on bat izan, hori, bitartean ere landu inbar dezulako densidadea. Nik gidoilari bati gomendako nixoke beste guionista bikain bat den biografixea irakurtzia. Tina Fey da bea, Saturday Night Live-en da 30 Rock telesaiek idatzi zituen, eta idatzizun eleberri autobiografiko bat izena dula Bossy Pants. Eta brutala da. Parpilu egizu, guionistien ofizizu ere oso ondo isla daute dao, oso ondo ulertzea, behaz guionista batentzat, beste guionista baten liburua. Ofizioz editorea naizen aldetik esanen du Zimborskaren korreo literario, zolan jarrai bide modura erabiltzeko, baizik eta humoretik heltzeko. Leire Bilbauren etxeko urak aukeratuko nuke, asko gustatzen zait amatasunaren gaia jorratzeko erabiltzen duen uraren simbologia hori, eta askotan heldu diot liburuari, ozeano horretan murgildu aurretik eta baita ondoren ere. Sabelari oratzen diozu, marea gorari esku hutsekin nola? Eta zu, bi denborari tiraka. Gogoet asko, liburuan batez ere, azken ipuina adulterioa da. Apurtxoet beste enkargu baterako izan zalako, eta ikusten da hemen gogoeta dauela eta lanketa bat dauela. Alice Munro bera aipatuko dugu, aipatu dituzu hainbat euskal izen bai, euskal idazleenak aipatuko dira. Hori guztia, ipuin mozorrotuta joango da, Elena eta Aritzen arteko istorioarekin. 70 horriko ipuina da. Zure gogoeta ikusten da, Iban, hor, zenbat lan dauen ipuin horretan, urteetako lana, imaginatzen dut, eta ondorioak aterata, baina irakurle moduan be, zenbat pista eman dizkigun, esaten zabiltzena zeu, Euskal Herritarra izan dani, Euskal irakurlea, ipuin zalea, klaro, niretzat hau zan, apurtxuet paradisua, edo argiak piztu dizkit, bai, buruan, klaro, beste leku batzutan ez da, Euskal Herriari buruzko gogoeta ere egiten duzu, ipuingintzari buruzko gogoeta bai, nondik hasiko gara guztia kontatzen? Bai, hor erronka bat bezala hartu nuen, hau da, proposatu zidaten nolabaiteko ipuin batzuen hitzaurrea egitea, eta hitzaurre teoriko bat non askatasuna neukan hain zuzen ere, eta gaia aukeratu nuena izan zen, ipuingintza zer den niretzat, Baina orduan erronka berbi egin nuen nolabait esateko. Noan, bai, urte hauetan guztietan ikasitakoa, zer den eretzat ipuin bat, zer den eretzat euskal ipuingintza, biltzea, baina saiakera bat edo hori, hitzaurre huts bat egin beharrean, noan hor planteatuko dudan teoria praktikan jartzea. Eta egitea ere ipuin bat horrekin batera, eta orduan, noa pixka bat tartekatzen saiakerazkoak izango lirateken pasarteak, erabat ipuin bat izango liratekenak, hori bai, unibertsitate munduan asko gertatzen den zerbait, asko gertatzen zen zerbait, legala zen bitartean aipatzen den, eta hori nola garatu, eta orduan bai, demostratzea teorian esaten dudana praktikan. Eta egia esan, da ipuin bat idazten erronka batzuk, zaitasun batzuk izan dituena, baina bestalde asko disfrutatu dudana idazten. Hor nolabait
tensio hori, saiakera aldearen eta fikzioaren aldearen artean, nola soluzionatu zen pixka bat... Saiakera fikzio azken bihurritua, izango duelako ipuinak bai. Ipuina adulterioa da, gustatu zait titulorako bai, ipuina adulterioa da, eta novela fideltasuna. Bai, hori esaten dut zenen, azken finean, iruditzen zaizkit bi genero oso ezberdin zentzu horretan, hau da. Ipuinak funtzionatzeko nik ulertzen dudan bezala, esate dudan bezala, ipuina ulertzeko beste modu batzuk egon daitezke, nolabait irakurlearen espektatibak traizionatu behar dituzu beti. Modu diferentetan traizionatu daitezke, baina beti traizionatu behar duzu. Eta albaldin bada, eta horretarako ipuin luzeagoak hemen ondo etorri zaizkit, albaldin bada bi aldiz traizionatu behar duzu, irakurlea. Novelan, ordea, hori, mantendu egin behar duzunez, atentzioa ez irakurlearena, novela honetan, ez konsumokoetan, askoz ere modu luzeagoan, hori iruditzen zait, harreman hori lantzea, eta hori da fideltasuna, bezala ezagutu dezakeguna, iruditzen zait importantea, eta hor, ezintzea aldaketak egiten joan, da estruktura oso argi bat eduki behar duzu, eta horregatik, nioen fideltasunarena, eta, gero pixkat konparatuz. Eta gero iruditzen zaidalako hori, pixkat da hori, ipuinan lerratzen dudan beste ideia bat, bai, ipuina izango da zaharragoa, eta ipuin fantastik, umentzako ipuin tradizionala, eta bar, baina berez guk konsumitzen dugun ipuin garaikidea da, neurri batean, novelak planteatu duen erronkaren kontra, edo erronka horretatik ikasiz, garatu egin den genero bat, erabat garaikidea dena. Horregatik, asko molestatzen gaitu ipuinlari hori, esaten dizu, ipuinak idazituzu umentzako? Ez, hau beste gauza bat da. Da, genero bat hain serioa eta hain garaikidea, novela bezain beste. Baina adin bat daukagunok eta gaztetan, eiderreta irakurtzen hasi garanok eta bar, klaro, ze natural hartzen dugun ipuina umeentzat ez daukagu, buruan badakigulako zer dan, egiten duzu, gustatu zait gogoeta hori non jartzen dugu ipuingintza Euskal Herrian, gogoeta eginda dagoelako, non jartzen dugu ipuingintza modernoaren hasiera hori Bizente Mogeletik hasiko zarelako egiten, baina, klaro, gero bagoaz modernotasunera, ze bide ederra de bai, zema lan, zema gogoeta horretan iban. Bai, nik beste inon ere garatu egin dut ideia, baina, ipuin herrialde bat gara, hori Rodrigo Fresanek esaten zuen Argentina eta Espainia eta Frantzia eta Estatu Batuak eta konparatuz eta nola badauden nazio batzuk novela direnak, Frantzia eta Espainia, eta beste batzuk, non askoze kontraesan gehiago dauzkagun, askoze historia apurtuagoa daukagun, eta ipuin herrialdeak izango ginateken. Eta nik uste Euskal Herria horien artean dagoela, eta hitz egiten denean hori, novelaren hamarka da, 80 hamarka da, bai, oso novela honak egin ziren, baina ipuin liburuak ere oso onak. Daukagu tradizio bat, eta zorionez, lehen aipatu dudanagatik, merkatuaren estustasun horretatik kanpo mugitu daitezkelako, daukagu tradizio oso on bat, eta daukagu egunerokotasun on bat, zeren, hor ere zerrenda egiten dut, zenbat ipuin liburu on, argitaratzen jarraitzen duten belaunaldi diferentetako idazleek. Jorge Oteizak Pablo Nerudak ezagutu zuen, berarekin Txilen egon zen, eta Nerudak Oteizari eskainatako liburu hau museoaren liburutegian aurki dezakegu. Hau da Residencia en la Tierra, eta eskaintzak horrela dio. Aquí está don Pablo, señor Oteiza, lo ve en un ramo de poemas. Esango nuke La CIA y la Guerra Fría kultural liburua. Askotan politika, artearen eta kulturaren atzean dagola adierazten du liburu honek. Txomin Badiola artistak idatzi duen Oteiza eskultura katalogo arrazoitua. Beharrezkoa Oteizaren obra ondo ulertzeko, baina ere bere garaiko testuinguruan ondo kokatzeko.
Egia esan oso irakurle desordenatu naiz, askotan 2 edo 3 liburu aldi berean ekortzen ditut, baina duela egun batzuk bukatu nun Los Europeos. Oso liburu interesgarria, 19. mendeko artearen eta kulturaren ibilbide bikaina. Lehenik eta behin ikasteko, ezagutza lortzeko eta begirada kritiko bat eraikitzeko horregatik irakurtzen dut, baina ere liburuek beste realitate batzuk bizitzeko aukera ematen dutelako. Orain buruz egongo nahi, hizketan, zeure aurkibideari begira, sorpresak emango ditugu, sare sozialak egongo dira, bikote harremanak egongo dira, musika asko egongo da, esan dugu, azken irakasle kongresuko kontuak eta beste baten, aita laben arteko belaunaldi ezberdintasun hori, ezta? Distopia apur bat bai museoren batera goaztenean, etorkizunari begira jartzen hasten gara, zer gertatuko da? Distopia baina esango nuke utopia ambiguo bat, ez? Ursula K. Le Guinek esango luken bezala. Bigarren ipuina irakurritaia utopia-erantzuko az, lehenengo apurtxo distopikoa izan dalako bai. Eta bar, eskola segregazioa, ametxetan gertatuko dana, bikoteak, denboraren makina, paseoa eta bar, zenbat gai? Esan dugu, egunerokotik eta errealitatetik abiatuta. Bai, esate dut, niri dibertsidadea gustatzen zait, hori nik uste ipuingintzak hori duela hon, ez? Eta ero pixka denetik, ez? Egia da fantastikotik asko dagoela hemen, eta zientzia fikzioarentzako fikzioarekiko nire saletasuna ere hor agertzen dela, baina esango nuke orotara dela gehiago hori errealismorantz jotzen duen ipuin liburu bat, ez? Eta agian horrek gai daukazer ikusirik ere luzerarekin. Errealismoak hobeto funtzionatzen du luzeran, hori Cesar Airak esaten zuen, ez? Ipuina zergatik da fantastikorako leku apropos bat, ez dituzu detaile gehiegi eman behar. Detaileak ematen hasten zarenean, ez nolabait korse fantastiko hori erortzen hastaiteke eta horregatik novelan ez du hainbeste funtzionatzen, ez? Beste liburu bat badaukat eskuartean, Iban Bazara, Euskal Herrian idazle bat, itzuli dizkizute liburuak eta hizkuntza askotara gainera. Zain bestetara, baina gaztelaniara bai. Eta kasu horretan gaztelaniara bakarrik ez hizkuntza ezberdinetara. Nik egiten ditut itzulpena. Hau liburu barria dalako. Bai, hori da Eskondidas, eta da inoiz ez nire liburuaren nola baiteko bersio kompaktatua, ez? Horko ipuin fantastikoak bildu ditut hemen. Eta hori, autoitzuli ditut, ni esan dezu lehenago, ni hasi nintzen gaztelaniazko idazle bezala eta jarraitzen dut gaztelaniazko idazle bat izaten. Euskerara pasatu naiz, eta hori da nire sorkuntza hizkuntza nagusia, baina jarraitzen dut izan hemen sortzen eta batez ere autoitzultzen, ze gaztelaniaz ere badaukat estilo bat, eta estilo hori bilatzeko nire euskerazko ipuinak itzultzen ditut. Hala ere, dinot, aldaketa hori sorkuntzarako, gauza hautazko bat izan dena, badabe bai, ez dakit, munduari begiratzeko bestera bat? Bai, dauka zer ikusirik gauza askorekin aldaketak, ez? Alde batetik bizitzarekin, hau da, nire bizitza hasi nintzelako egiten nagusik euskeraz momentu batetik aurrera, eta lana eta horrek asko eragiten du. Irakurketek ere izan zuten eragina handia, hau da, niri gaztetan, euskal literatura zen eskolan jartzen zidatena eta zitzaidan bereziki interesgarria iruditzen, momentu batetik aurre interesatzen hasitzen eta hasi nintzen konsumitzen, eta horrek eramaten zaitu, ez? Elikatzen zaitunak, bultzatzen zaitu sortzera ere, ez? Eta gero, inoiz komentatu egin du, baina hori, ez? Euskal gatazkari buruz hitz egiteko, naiz eta hemen ez dagoen horren presente liburu honetan, iruditzen zitzaidan nolai naturalagoa, natural hitza erabilaiteken neurrian euskara erabiltzea gaztelania baino. Eta hori izan zen pixka bat, hori txip aldaketaren bidea, ez, bere garaian. Gatazka, egongo dana, liburuan, baina apurtxuet gaur eguneratuta, aita laben arteko harremana esate baterako, edo aspaldiko institutoko lagunaren harremana esate baterako. Bai, edo, en fin, ez, kartzelan zegoen preso batekin ezkondu intzen, eta orain ja ez dagoen horren
pozik horrekin, eta bueno, bai, ez, da gehiago liburu bat postgatazkaren alde horretatik, ez agertzen den ipuinetan, direla bizpahiru, azken finean. Hala ere kantun batek iraungo du beti, ez da, Iban? Bueno, musika badau, musika zalia bazara. Bueno, bai. Ez que, bueno, nahi miresgarria iruditzen zait, musikariek egiten dutena, ze iruditzen zait, hori, sentimendua mugitzeko orduan, literatura asko zerebralagoa da, ez, nola baitor galbaea handiago badago, ez, sortzen dizun sentimenduaren eta irakurtzen ari dezuna, eta niretzako musika miresgarria ze zuzenean doa, ez du galbae hori pasatzen, ez. Eta alde horretatik, bai, bueno, beti agertzen da, nire gehiago edo gutxiago nire hemen doago, hori, ez, Don Inorrezen, ez, lehenengo diskoaren inguruan egindako ipuin bat, eta gero beste bat musika festival baten ingurukoa, non, bueno, Miren Narbaiza aipatzen baitut, eta orduan zerabilen taldea, ez, bueno, azken finean, eta gero horri esker joan naiz eta egin dut kolaborazio hori Miren Narbaizarekin. Miren Narbaiza, Mise orain, bueno, basabiltzatelako ipuina engainua da, musika, idazketa, aurkezpenak egiten. Ikuskizun moduko da. Bai, hor hartzen dugu oinarri bezala festivalean ipuina zuzen ere, Perlak taldea agertzen baita, non Miren zegoen garai hartan, ez, 2016ko kontzertu, bueno, festival bat hori Geldon egiten zana, eta pixkat hortik, bueno, politea izango litzateke egitea ipuinean agertzen den norbaitekin, eta, bueno, Mirenek baietze esan zuen, asko poztu ninduen, ze gaina, bueno, oso artista ona iruditzen zait, eta azkeneko urtetako diskorik onenetarikoa egin du ez, Lautada. Orduan, baietze esan zidanean, ni pozarren, zeren, bueno, ez dakit, da kolaborazio niretzat oso kutxuna. John Donne, poeta metafisikoen artean oraindik ere ikur denaren saiakera. Patxi Ezkiaga zenak itzulia eta Balea Zuriak plazaratua. Juaristi editorearen esanetan, testu unibertsal eta modernoa. Egilea 36ko gerratik abiatu da, isiltasunak, gauak eta izuak eragindako memoria kolektibo batean murgiltzeko. Tonu narratiboan kontatua. A1 mailan ikasten ari diren ikaslei zuzendutako liburua da Bea Salaberrik idatzi eta Adur Larreak irudiz lagundu duena. Bertan, espekulazioari buruzko istorio bat kontatzen da. Literatura fantastikoaren aldeko aldarrio bat egin nahiko nuke. Hain zuzen ere egunerokotasunetik abiatuta, egunerokotasun hori, errealitate hori ordenatzeko eta argitzeko, buelta emateko, muturrera emateko tresna bezala. Eta batez ere, literaturaren radio eskas horretatik, ez, ies egiteko, alde egiteko. Literatura fantastikoa iruditzen zait alde horretatik, Schillerrek esaten zuen bezala, beti gazte mantendu egiten den literatura bat, zeren eta sekula existitu ez dena ezin da, sekula zahartu. Ez daki Schillerrek arrazoia zeukan, baina mereziko zuen hala balitz.